Eneritz Zabareta, Euskal Hirigune Elkargoko hizkuntza politika zuzendaria, eskerrik asko gure artean izateagatik. Bai, mila esker zuei, gomita egiteagatik. Aurtengo udaltopen justizia linguistikoa jorratzen da, eta justizia hitz egitean ezinbestekoa da hizkuntzaren estatus juridikoa eta lege babesa oinarritzat hartzea. Ipar Euskal Herrian halakorik ez daukazute, ezta? Bai, hori da, justizia linguistikoaz hitz egiten dugularik, bi kontzeptu juridiko mobilizatzen ditugu. Lehena, hizkuntza eskubideen egikaritzea edo ezagupenan oinarritzen da. Eta hor, badira harreman juridiko batzuk, eskubide desberdinen arteko, oreka baten artean. Izan daiteke, adibidez, herritarrek euskarazko harreman eta zerbitzuak ukateko eskubidea, eta parean beste eskubide batzuk, adibidez, enplegu publiko batera berdintasunean iristeko eskubidea, eta eskubide desberdinen arteko talka horretan kontziliazio printzipio bat aplikatu behar da, epaileek aplikatzen dute, eta hor dena da oreka bat edo proportzionaltasun bat bilatzea, hizkuntza eskubidearen eta beste eskubideen artean. Eta horrek hainbat eztabaida piztu ditu, batipat hegoaldean hizkuntza eskakizunen inguruan. Hizkuntza eskakizunetaz gain, justizia linguistikoaz ari garenean ere, badu beste kutsu juridiko bat, eta kutsu juridiko hori gehiago litzateke politika ekitatiboak edo deitzen ditugunak berdintasunaren printzipioa, eta hau da nola iritsi euskararen eta ondoko hizkuntzen arteko berdintasun erreal eta efektibo batera. Eta horrek egin nahi du, ze neurri berezi, ze babes berezi aplikatu behar zaizkion euskarari, egoera gutxitu batean dagoelako, eta gazteleraren edo frantsaren parean neurri bereziak behar dituelako. Justizia linguistikoa hitz egitean, pixkat bi klabe horien inguruan ari gira. Hizkuntza eskubideak eta berdintasuna eta neurri ekitatiboak. Ze gertatzen da, Frantziako legedian, bi kontzeptu horiek ukatuta daudela. Euskaldunoi etzaigu hizkuntza eskubiderik onartzen legedian, eta euskarari ere etzaizkio zuzenbidean behintzat onartzen neurri berezi batzuk edo babes berezi baten behar hori. Eta orduan, zailtasun hori badugu Ipar Euskal Herritik kontzeptu horrekin modu batean jokoz kanpo bezala gelditzen algirela zuzenbidera zurrun begiratuta. Testu ingurua horrela izanik ere, realitatea konplexuoa dela esan daiteke, eta lege babesik izan da ere, euskararen berezitasunak lekua egitea lortzen du Frantziar estatuan. Euskararen erakunde publiko badago, Euskal Hirigune Elkargoak ere euskararen aldeko politika badauka, hainbat herrikotxek ere euskararen aldeko planak eta teknikariak ere badituzte. Bai, hori da. Hor, interesgarria da justuki Ipar Euskal Herriko egoeraren konplexutasuna irudikatzen baita. Batzuetan, ikuspegi juridiko huts bat dugularik, begiratzen dugu zuzenbideak, edo normak, legediak zer dion, eta askotan hizkuntzaren inguruan Frantzian oso printzipio absolutuak, pisu handikoak mobilizatzen dira, baina horren parean badago gizarte bat, badira erakunde batzuk, eta Ipar Euskal Herri mailan, bai gizarte mailan eta bai instituzio lokalen mailan, euskararen alde eragin behar dela, euskarak babesa behar duela, euskararen aldeko hizkuntza politika bat behar dela, barneratuta dago, neurriak emaiten dira, instituzioak badira, eta hor, ze gertatzen da, talka bat badagoela, zuzenbideak dioenaren artean, eta gero, errealitate sozial eta administratiboan, euskararen alde, eraman nahi izan diren neurrien artean. Eta hor, justizia linguistikoa mobilizatu dezakegu, azkenean, gizartearen eta zuzenbidearen arteko talkak edo kontziliazio bat egiteko papera epaitegiek dutelako, epaileak ez dira bakarrik legeak zer dion errepikatzen dutenak, baina lege hori errealitate bati aplikatzen diotenak, eta hor badute mediazio funtzio bat, eta hainbat adibidetan ikusten alda nola mediazio hori plantan emaiten den. Deigarria da, zuk diozun kasu bat bada hor zeinu
diakritikoen afera, tildearen ezagupena, adibidez, Beñat edo Frantz bezalako izenetan, ezta? Bai, tildearen edo zeinu diakritikoen gai hori oso adierazgarria da aipatzen genuen talka horrenaz eta mediazio paper horretaz. Guk legedia ikusten badugu, bai konstituzioatik hasita legeraino pasata eta gero hainbat zirkular, administratibo edo interpretatibo begiratuta oso argi jartzen du legean. Sortze agiriak edo egoera zibileko agiriak frantsesez idatzi behar dira. Eta frantsesez idazteak zer erran nahi du, hor badira hainbat testu, badiote, tildea edo bestelako zeinu diakritiko batzuk ez direla onartuak. Administrazioak badu arau bat, non dion, frantses alfabetoa hau da, hauek dira frantsesez erabiltzen diren hizkiak, hauek dira frantsesez erabiltzen diren zeinu diakritikoak, eta beraz, zerrenda horretan ez daudenak, ukatuta daude. Enearekin, lege horiek begiratzen baditugu, enea ukatuta dago, ez dago baimenduta. Baina, auzibide batzuk izan direlarik, edo Beñat, edo Frantz, edo bestelako izenak agiri ofizialetan ezagutuak izaiteko gizan, epaileek lege horiek hartu dituzte eta onartu dute tildea idaztea. Eta orduan, zergatik egin dute hori, lehen erraiten ginuenarengatik. Gizarte mailan erabat onartuta dago, euskarazko tilde horiek erabili ahal izatea, ezin egon sozial bat sortu dezake, gai oso garrantzitsua ez den baten inguruan, eta orduan, epaileek zer egin dute, haien legeak interpretatzeko boterea erabili, eta juristek esaten dugu interpretazio eraikitzaile bat sortu dutela, eta naiz eta legeak ez esan, haiek onartu dute, Beñat tildearekin idatzi ahal izatea sortze agiri batean. Orduan, Beñat, Ekine, edo antzekoak, frantsesez idatzita dagoen iritzia hori eneak ere badu? Bai, interpretazio eraikitzaile horretan nahiko interpretazio harrigarri edo kurioso bat aplikatu dute epaileak. Zer erran dute, ados, legeak dio tildea, enea, ez dela frantses alfabetoan erabiltzen, baina nik epaile diot hori gezurra dela. Interpretazio oker bat egin du administrazioak, eta orduan hainbat froga agiri bilatu zituen, hiztegian begiratu, frantses hiztegi batean enea erabiltzen ziren hitzak zeuden, kargu berezi batzuen izendapenak hartu, eta orduan interpretazio bat egin du esateko, ez, enea erabili daiteke frantses hizkuntzako zeinu bat delako. Eta hori izan da, bere interpretazio eraikitzaile hori, azkenean euskarazko edo bretoierazko izen horiek tildearekin onartzeko. Mediazio lan horretan, ordea, beti ez dute jarrera eraikitzaile bat edo izaten, ez da? Hori da, eta hori da zailtasuna euskararen alde ari diren aktoreentzat. Hor ikusi dugu eraikitzaile izan den interpretazio bat eraman dutela epaileak, baina beste kasu batzuetan, zuzenbidearen printzipio zurrun horiek nagusitzen dira, eta epaileak ertxiki edo modu estuan interpretatzen dituzte printzipio horiek. Adibide bat aktualitatean egon dena da, epaileen aurrean, auzibide batean, euskaraz deklaratu ahal izateko eskubidearena da. Eskubide hori ez da txikikeria, zeren eta nazioarteko testuetan eta Frantziako legedian ere onartua dago defentsa eskubidearen izenean eta auzi justu bat izatearen eskubidearen izenean. Printzipioa zer da, zuk ez baduzu ulertzen zer leporatzen dizun epaile batek, ezin duzu zure burua defendatu. Eta horren izenean, onartuta dago frantsesa ulertzen edo hitz egiten ez duten auzipetuek, haien hizkuntzan deklaratu ahal izatea eta itzultzaile bat ukan ahal izatea. Euskal Herrian euskarazeko hainbat militantek, eskubide hori oinarri hartuta, galdegin izan dute Baionako epaitegian euskaraz deklaratzea eta ukatu egin zaie. Ukatu egin zaie frantziar hiritartasuna duten euskaldunentzat eta espainiar hiritartasuna duten jendeentzat, auzipetuentzat. Hori bada deigarria, zeren
Hego Euskal Herrian eta Espainiar Estatuko ez lurralde denetan, baina lurralde desentetan euskara ofiziala delako. Eta orduan, ukatzen zaio auzipetu bati euskaraz deklaratu ahal izatea, nahiz eta bere lurraldean hizkuntza ofizial izan. Zergatik egin du hori epaileak? Interpretazio zurrun bat erabili duelako, ez du interpretazio eraikitzaile bat bilatu. Nik uste bazela bidea, eskubide hori onartzeko, batik bat hegoaldeko hiritartasuna edo Espainiar hiritartasuna duten auzipetuentzat, baina kasu hortan epaileak nahiago izan du gaztelera edo frantsesa berretsi euskararen kalterako eta itzulpen sistema horiek gaztelerara onartu dizkiete eta ez euskarara. Eta zure iritziz bazegoen argudio juridikorik ez euskaraz deklaratu ahal izateko? Bai, interpretazio eraikitzaile bat egiteko bazen bidea. Zergatik diot hori, interprete bat ukateko edo beste hizkuntza batean deklaratzeko eskubidea Frantziako zigor kodean ezagututa dagoelako. Frantziak historikoki, 70-80 hamarkadan hegoaldeko hiritartasuna zuten auzipetu batzuei euskarako itzultzaileak onartu izan dizkiolako, bai Baionan eta bai Parisen, adibidez, beraz aurrekariak badira, eta hirugarren argumentua da ere, Frantzia partaide dela nazioarteko hainbat auzitegietan. Eta auzitegi horiek, printzipio horixe bera aplikatzen dute, interprete bat ukateko eskubidea, zure hizkuntzan deklaratzekoa, adibide bat, ematearen, nazioarteko zigor auzi kortearen kide da Frantzia, eta eskubide hori onartuta dago. Beraz, interpretazio eraikitzaile bat egiteko bazen bidea, baina epaileak nahiago izan du euskarari emandako itzulpen zerbitzu hori ukatzea eta gaztelerari bai onartzea, beraz hor, ikusten dugu beste adibide bat interpretazio zurrun eta zorrotzago batekin atera dela afera. Ziurgabetasun horretan, batzuetan eraikitzaile, besteetan zorrotz, zaila izango da euskararen alde eragitea, ezta? Bai, juristak esaten dugu, interpretazioen arteko saltsa horretan, ziurgabetasun juridiko bat sortzen dela. Eta hori ere bai bada, euskararen alde Ipar Euskal Herrian ari diren eragileen berezitasun bat. Bi kezka badituzte azkenean, haien lanean. Lehena da, zer egiten aldut, nola eragiten aldut euskararen alde, euskara bizi berritzeko, denak dugun kezka, ez da kezka txikia. Eta bigarren kezka da, nire ekinbidean, ze puntutaraino kontuan hartu behar dut arrisku juridiko hori. Hau da, neurri bat plazaratzen badut, ze gertatuko da, auzi bat ukanen dut, zer esango du epaileak, ze puntutaraino jaramon egin behar diot legean dauden printzipio zurrunei. Ze puntutaraino ausart izan behar naiz eta intzina joan behar dut euskararen aldeko neurriak emanez eta ikusi zea interpretazio eraikitzaileak dauden. Hor, bi ezaugarri horiek ematen diote berezitasun bat Ipar Euskal Herrian euskararen alde ari diren teknikari, aktore, agintari eta militanteai. Eskerrik asko, Neritz, ondaino, eta orain Jon eta Joserekin jarraituko dugu. Bai, mire esker, eta haiek erakutsiko dute konkretuki nola egiten duten, bi printzipio horien artean igeri egiteko eta nola haien jardunean euskararen alde eragiten duten testu inguru juridiko horretan. Eskerrik asko Eneritz Zabaletari berak eman digulako mailinguru honetarako abia puntua, nola eragin euskararen alde lege babesik gabe, ezta? Legerik ez dagoenean edo. Horri buruz mintzatuko gara jarraian, eta, Eneritz esan dizuedan bezala, bideoz sartu bada ere, gurekin izango dira beste bi hizlari hemen, oholtza gainean, Jone Josi Danju, bera da frantses literaturan lizentziatua, Pau Unibertsitatean, eta Euskal ikasketen masterra ere egina du, Baionako Unibertsitatean. Euskarari eskaini dio bere ibilbide pribatu eta profesionala, Euskalgintzan lehenik, Euskal Konfederazioan, UEMarekin partaidetzarekin, herriko etxeen lehen normalizazio planak bideratuz,
Euskararen Gizarte Erakundeen Kontseiluaren eta Hizkuntza Eskubideen Behatokiaren Baionako bulegoetan ondotik, tokiko egitura publikoetarako euskara zerbitzuan eta Euskal Hirigune Elkargoko hizkuntza politika zuzendaritzan. Egun Urruñako euskara zerbitzuko zuzendaria da Jone. Eta gurekin batera ere Jose Casabon, Sarako herriko etxeko langilea da 2022tik geroztik, 3 ardura hauek ditu. Euskara teknikaria, kultur animatzailea, antolatzailea eta elkartekin harremana laguntzaile lana ere badu edo jarrera, bai. Bere ibilbidea zehazkan egin ondoren, ibili da bestelako mugimenduetan, dantza taldean, gaztetxetan, EHZ eta Euskal Herri Zuzenean festivalan, kultur saletasunak nolabait zipriztu du Josek, eta 20 urtez dantzan ibili da munduan zehar. Gaur kasi, sasai dezkete, Bai, nahi bauzu dantzan, Jose. Esan dugu, fiskat gaur estatiko egongo gara hemen eserita, baina hartu lekoa, txalo bero bat beraientzat mesedez. Igual, Jone, zurekin hasiko gara. Neritzek ja abia puntu batzuk eman dizkigu, gutxi gora bera, igual ikusi ezakegu ipar Euskal Herrian zenolako egoera dagoen, baina mai inguru honen tituluari helduta, konta iguzuzuk zenolako testu inguruan bizi zareten. Bai, beraz, ileskargo bidaren zaten. Berbada, hasiera batean eta niritzikin lotura egiteko eta aipatzen baitzuen ziurgabetasun juridiko hori testu ingurua emango nuke behitz, eta ojoitarazi zein den guk bizi dugun lege kuadro pixkat surrealista edo janezake. Askotan egin da hemen ere, frantses konstituzioaren bigarren artikuluak, beraz, 92an onartua berez inglesarien edo inglesari auge egiteko, arek behartzen duela, edo derrigortzen duela frantsesaren erabilera. Erraiten baitu frantsesa dela errepublikaren hizkuntza bakarra. Horren ondorioz, Tubon legea sortu zen 94an, artikulu honi, pixkat mamia emateko, eta nun, egitura publikoetan ere, frantsesaren erabilera derrigortzen den. Bestalde ere, atzo luz eta zabala aipatu dira hizkuntza eskubideak, ereritzek berak aipatu ditu. Jakin behar da frantses estatuak eskubide kolektiboak ez dituela aitortzen. Denakira berdinak. Legearen augean, eta beti eta garaian hizkuntza eskubidean lan egiten duelarik ere, aipatzen genuen, horren izenean, berdintasunaren izenean, hizkuntza komunitateak oroak diskriminatuak direla, ez baititugu behar eskubideak gure hizkuntzen erabiltzeko egitura publikoekin adibidez, baina horrez gain, atzo aipatu den bezala Europako hizkuntza gutxietuen gutuna, Frantziak ez du behetsi, eta urgunago ere joateko hainbat Europako itunetan hizkuntza eskubideak aipatzen diren aldi oro klausulak eman dituela. Izan Eugen Eskubideen Konbentzioa, izan atzo aipatu den eskubide zibil eta politikoen nazioarteko ituna. Beraz, oroak ofizialtasunik ez, eta hizkuntzen sustatzeko edo babesteko gogorik ere ez, baina paraleloki 2008an konstituzio aldaketan sartzen da 75 bat artikulua, zeinak dio eskualdeko hizkuntzak Frantziaren ondare direla. Baina 2015an bozkatzen da notre legea, eta unek argiki jaiten du eskualdeko hizkuntzen sustapena, beraz, lehenaliko lege batean agertzen dena, eskumen partekatua dela, departamendua, eskualdea, elkargo eta errikoetxen artean, baina ez da gero aplikatzeko lege zehatzik. Hala ere, lehen aipamena da, eta 2021 batean, eneritzek aipatu duen molak legea ere, baina nun azkenean errikoetxen edo instituzio publikoen
bete behar edo eskubideen inguruan ez den olako zehaztasunik ez bada kajikako izenak, toponemia eta seinaletika euskaraz ere egin daitekela, hizkuntza gutxituetan ere egin daitekela. Beraz, gure parioa zer izan da, azken 20 urteetan, hizkuntza politika publiko bat plantan ezagri denetik, izan da esatea, frantsesa da hizkuntza ofiziala, baina frantsesaren ondoan ez du deusek debekatzen beste hizkuntza baten erabilera, naiz eta juridikoki simbolikoa izan, ez? Horrek egan nahi baitu, azkenean hizkuntza politika soilik hautetxien borondatearen gainean gelitzen dela. Eta guk hortaz baliatzen gira gure planak bideratzeko. Behar bada ere hojoitarazi bi egitura publiko ditugula, Euskalen Erakunde Publikoa, Euskal Elkargoa, biek haien hizkuntza politika proiektua bozkatua dutela, beraz horrek ala ere kuadro bat ematen digu, eta azkenean batez ere elkargoari dagokionez, gure herrikoetxeak elkargoko kide dira. Elkargoak 2018an bi erabaki azkar hartzen ditu, beraz bere hizkuntza politika proiektua, bere eskumenetan, beraz, euskara bermatzeko egin ahala egiten dituela, baina bestalde ere, eta hortan herrikoetxeak, haien kide gire, barkatu mikroa galtzen dut, eta bestalde da sentiberatzea eta informatzea, baina bestea da ere, ofizialki onartzen dituela euskara eta oksitaniera, eta baitu ere oksitaniera, Ipar Euskal Herrian, hizkuntza gisa, lujaldeko hizkuntza gisa. Ez da ofizialtasun aldarrikapen bat, zirikitu bat atseman da, eta mainan ala ere, keinu azkar bat da otetxe begira. Eta gu pixkat, testu inguru hortan ari gira, eta gure planak besteko edo batuko du ze estrategia ematen duen plantan, baina horren egiteko erabaki egituratzaile horiek ditugu pixkat teilatu bezala edo babesgune bezala. Aipatu dituzu, estrategiak, ez da? Ze, klaro, legeak ez badu laguntzen, nola heldu zirrikitu horietatik edo ze estrategia baliatzen dituzue? Nik aipatuko dut, Sara eta Ojoinako egora jas desberdinak dira. Ni 2022an iritsi nintzen Ojoinako herrikoetxera, garaiko agintaldian zen borondate azkar bat, hizkuntza politika bat plantean ezartzeko. Eta guk hartu duguna da batez ere arautzearen bide hori, ez. Abiatu ginen, gehienetan zuek bezala, diagnostiko batetik, diagnostikoa zerbitzuetan eta egiarekin, baina azkenean diagnostikoaren indaja ez da izan emaitza, ez da izan ekintza plana bera, baizik eta egitarrekin, langileekin, autetxeekin, eta tailexak eraman egin ditugu, denbora hartu dugu, erakuntzan egiteko eta bide hori ez, lankideek, autetxeek ere barneratu dezaten zer den hizkuntza politika, zergatik sortu zerbitzu bat ez dena bat ere derrigorrezkoa, eta haiek ere aktore bilakatzeko. Hori izan da lehen urratsa, gisa bera egin genuen euskarrietan elebitasuna edo hizkuntzen antolaketa bermatzeko sarta sortzeko. Hor ere, tailexak, plazara kolektiboa jazetorri zen onera esan aire, beste proiektu batzuen aurkeztera, plazara kolektiboarek lagundu gintuen, eta zinez izan da, tarte hori hartu duguna elkar ezagutzarako eta pedagogia lana hori egiteko. Hortik Euskara plana eginda, eta Euskara plano hori eman zaion epea 2028 izan da, zergatik, aurten izan direlako hauteskundeak. Eta nahi genuen Euskara planak gainditzea, agintaldi aldaketa eta ala gertatu da Ojoinan, gainditu zezan tarte hori. Eta, beraz, Euskara plana bozketara eraman da, hau bat ez bozkatu da. Baina 19ekin egindako lan guzi hori esker. Ondotik, zergatik bozketara eraman, zergatik deliberoak hartzen ditugu, deliberoak gero subprefeturara egortzen direlako,
subprefetura da estatuaren ordezkaria lujalde mailan, beraz, hala ere, erabaki, ez da lege bat, baina babes juridiko bat ematen dio erabakiari eta planari. Hausko jada guzi hori, baina hala ere dokumentu egituratzaileak izan dira. Eta ondotik, notak, zuek bezala, baina gurean gutxitan gertatzen da, OZAPEZak agindu argi bat ematea bere zerbitzu buruei aplikatzeko. Niretzako hori babeskune bat da, zerbitzu batek dokumentu bat frantses hutsan ateratzen badu, eta begira, hau bozkatua da, hau OZAPEZaren agindua hor duzu, bete behar duzu. Ez dut behar behiz ere joan esplikatzera zergatik den garrantzitsua. Ez, hor erabaki bat bada atzean, borondate politikoa da, hautetxeek erabaki dute eta intzina. Nik uste dut bukatuko, zenik hain hitz egiten dut, eta Jose hitzaman behar nioke. Beste bizpairu eremu dira ere, diskurtsoen lanketa, bai, biztanena hautetxeek berek eta langilek berek hizkuntza baliatzen duten egunerokotasunean edo ekitaldi ofizialetan, horrek babes ematen jo ere egindako lanari, zilegitzen du zerbitzuak egiten duen lana, baina ere eramaten diren euskararen inguruko diskurtsoak. Eta hortan ere lanketa bat bada, gaur egun atzo ere aipatzen zen, kanpotik eratorritako jendeak zer egin dezakeen, naiz eta guk ez dugun inkesta soziolinguistiko berezirik, edo zenbaki argirik bakotsak gure egian, ez dakigu, zenbat iztun diren euskaldunak, baina ongi etorriaren eta zubi ere ikitzearen diskurtso hori, baikortasunetik joz eta hori, nik uste dut garrantzitsua dela, baina ere hautetxean hitzetan eramatea, ez bakarrik teknikaria joaten delarik elkarte baten gana, egitar baten gana, eta gero zematen, eta gero baliabideak biztanera, itzin kontu propioa, zerbitzu propioa, kokapena organik jaman, urruinan euskara hizkuntza politika zerbitzua zuzenean, zerbitzu buruari lotua zaio, zuzendari oroko jari. Errikoetxeko zuzendari horreko jari. Horrek zilegitzen du ere gure lana. Hautetxi bat edo asuanta bat ukaiteak zilegitzen du ere, eta ez kulturan itoa izatea edo surgatua izaitearena. Batzordeak, eta bukatzeko, batuko eta gero lotura egiten dugu, da saretzelan handia egiten dugula. Guzi hori, erran bezala, osko jada ez, agintaldia aldatzen da, eta genera pikutara igorri daiteke. Odan guretzako bai zerbitzuen arteko elkarlana, proiektu desberdinak sortzea, egialde mailan proiektuak eramatea elgarrekin, adibidez jaz eraman ginoen ziburu Toni Banen eta Endaiako Errikoetxearekin burasuei zuzendutako amabostaldi bat, sentiberatzea amabostaldi bat elkarlanean, diskurtsoa idatzi genien ere OZAPEZei, kolore ezberdinetako OZAPEZak, beraz, irudi mailan ematen zion ere, hori euskara denena da, denek dugu babesteko, zubiak ere behar dira, eta horrek ere babes ematen digu. Saretzea, baina nire elkarteekin, dugu gau beltzaren adibidea, adibidez hori elkarteek eramaten dute, baina zinez partaidetzan eramaten dugun proiektu bada. Bospasei elkarte eta errikoetxeko euskara kultura soziala, zerbitzu soziala, CCA eta aixaldiguneak parte hartzen dute. Beraz, hori ere beste bide bada, eta bukatzeko instituzioekin egiten den elkarlan hori, adibidez, hori ez dut aipatu, baina elkargoaren garrantzia horretan da ere guretzat, gure zerbitzuak sortzen dira gehienetan elkargoaren laguntzarekin. Beraz, hitzarmen bat bada, hitzarmen horrek bete beharrak ematen ditu, jarraipenerako ere gidaritza batzordean beharra sortzen du, eta orduan gehigarri bat da guretzako, agintaldi aldaketa bat balit, adibidez gure kasua dena, hitzarmen horrek gakotzen gaitu, estutzen gaitu ez.
Eskerrik asko Jone, ura ere daukagu. Bai, bikain, eskerrik asko, ze, kokatu gaituzu, marko juridiko, politiko, sozial horretan ere, bai, igual, akaso sozial eremu hori gehiago dator zure eskutik, Jose, aipatzen zenuen, Jone, Urruña eta Sarako, arteko ezberdintasuna, ez? Eta saretzetik hartuko dut hau galdera zuretzat. Saretzea aipatu duzu garrantzitsua dela, nola egiten duzuen lan zuek herriko etxetan Saran? Saran, bai, egia da, azken urtetan, elkarlana, auzolana, saretzea hainitza aipatzen dugula, hori da orai, edo bideren gaur egun dugun lehentasun bat. Haintzineko urtetan eraman dugu, Jonek aipatu dituen guziak, euskararen ikusgarritasunari buruz, seinaletika elebiduna, elbideratzea euskaraz, web horria eta hori guzia euskaraz emanak izan dira. Euskara teknikariaren postuaren sogera, 2008an, perfil berezi batekin. Hor, hautetxeak argi zuten jadanik terrenoko teknikari bat nahi zutela, orduan denbora erdiz Euskara teknikari bezala, segipen lan guzi horren eramateko, baina beste erdi bat kultura eta elkarteekin gehiago, animazioekin, erritarrekin eta auzolan horietan ibiltzeko, Saran eta ondoko erriekin. Eta gero transmisioa ere asko landu da, Aixialdi zentroetan, haurtzaindigietan, herri elkargoak ere badu hor dispositibo eta labelizazio bat laguntzekin, hobekuntza kontratu bat, honekin langile eta agenteak formatzen ditugu, eta orduan Saran xantza dugu, hor lezetako zuzendaria aekan dugu, eta orduan laizter, zerbitzu buru guziak eskuadunak izanen dira. Orduan nik eguneroko lanean, lan eginen dutararik haurtzaroko gaietan, zerbitzu teknikoa edo laborantza gaietan, euskaraz ibiltzen algira lankide guzien artean, hautetxeak ere gehienak euskadunak izanki. Hori dela eta, Saran, aur gehienak ere eredu elebidunan edo mugiltze sisteman dira, 180 hori iparaldean azpimarragarria da. Aeka badugu eta mintza pratika elkarte bat ere, mintza lagun. Naiz eta lan guzi hori eraman, naiz eta kasi guziak euskaraz diakin edo ikasi, Sarako plazan frantsesa hainitz entzuten da, eta orduan, erabilerari lotu gira, eta hortarako saretze eta mutualizazio eta lan handi bat eramaten dugu horretan bai. Zure kasuan, lanpostu horretan ere hartu eman zuzena daukazu gizartearekin, aurrekin, eta zein da zure iritziz egoera edo erronka, edo landu beharko litzateken urrengo pausuren bat, ze bidean ari zarete, zein du da? Hor, bai, da, ikastetxeekin, elkarteekin, erritarrak, hautetxeak, fiskat erdi hortan gira, eta orduan behar ditugu sentitu zein diren beharrak, zein diren tresnak edo ditugun baliabide eragileak, eta horrekin Jonek aipatu duen plan bat eraiki, hausnartu, eta gero gauzatu. Saran, behingot, euskara normalizatua da, onartua da, baina niretzat ez aski bizi. Orduan izango da, nola sortu itzordu hainitz, ahnazgune edo une hainitz, egunerokoan gehiago erabilia izaiteko. Eta, bai? Esan behar nuen, ze, karo, erabilpen hori edo pixkat sustatzeko gehiago, nik pentsatzen dut, eta zuek esango diazue, herritarren presioak eta elkarteenak ere beharrezkoa direla, ez? Ez dakitzen nolako eskaera edo dagoen. Nik jango duke, zainketa lana, hauren nahi nintzen aipatu, baina egia da, eta nik ere hainbat proiektutan hartu emana dut elkarteekin, eskolekin, eta hori bai zehazten dudala. Ez dugu ikusten dal, gure zerbitzuetatik, dena konfigurazioa ez da berdina, guk ditugu 123 langile, askean dira, eta nik ez dut kontrolatzen zerbitzu guzietatik egiten dena, baina bai badudara talde sutsu bat aldi oro kesa egiteko eta ohartarazteko, ez hau atera da frantsesez, mail hori ez du nahi gehiago ikastola dut buruan, ez du nahi jaso frantsesez eta egintzazu euskaraz, eta guretzako babesa handia da hori.
eta justifikatzen du ere gure beharra, ez? Eta guk beti ari gira, nire ustez, berba saran ez, baina Urruña batean, edo Doni Bandeloitzune batean, edo Baiona, edo Miarritze batean, beti behar dugu justifikatu gure beharra, zergatik hor giren, zergatik euskal zerbitzu bat behar den. Adibidez, hor, uste maitetu gura abian dela. Saran, ni hasi nintzelarik, autetxek zuten proiektu bat gauzatu behar nuen. Eta hau izan da, ondare hastea. Sarako 3 eskoletako aujak bildu eta Sararen ondarea deskubriarazi. Eta lanbideak, orduan. Egin dugu 3 ikastetxetako zuzendariekin olako programa bat. Ama hezkuntzakoak hor ibili dira animale parke batean. Ondoko urtean egonen dira eta lezeak bisitatzen, gero eskual pastiza egiten, pilotak egiten, badugulako eskutik pilota kooperatiba, laborarien gana joanen dira, ihiztarien gana, eta hola, Sarako lagunka askora, eta orduan, oartuko dira, euskara ez dela bakik ikastetxean emaiten, baizik eta lanbideetan, mendian, plazan, aixialdian, 3 eskolak nahasita, hor ere, idikiduraren zat, eta gero hori, usaila batzuen alatzeko. Ondoko urtean, ukan ginen, hoi hartzunik, proposamen bat, nerabeentzat, 14-15 urtekoentzat, mugaldeko udaleku baten antolatzeko. Eta ordan, Sara gomitatua izan zen, baina Urruña ere bai, eta hemen patri dugu publikoan, bortzileak bai, eta ordan, helburu berdinekin, eremu edo eskualde horretako gazteak bildu, ondarearen deskubriarazteko, baituzte bisitak, putzu beltz, meategiak, lezeak, kirola, pilota, surfa eginen dute, eta bertako eragileekin ere hitzaldiak, topaketak, japtailer bat Urruñan Odei Barrosorekin, Saran Ametsak Zaiuzekin, Minan liburuaren inguruan, berdin, hor eskualkiak lantzeko eta hartzeko bizi dela arlo ezberdinetan, eta ideia eman digu ere, ondoko urtean, baginuen laizterkaldi bat, kontrabandisten laizterketa, eta bilakaraztea laizterkaldi hori egun bat, kontrabandisten eguna, gomitatzen ditugu 2 herri, aurten Etxalar eta Ezpeleta, eta 3 artean antolatu behar dugu egun oso bat. Merkatu bat, nuen egonen diren lujaldetako laborariak, eskulangintzako eta langileak, ekoizleak, kirolariak, eta orduan, aurten urbilduko dira Etxalarko ziganteak, Saran badira ziganteak, elkar ezagutuko dute, eta behar ba, aheman hori edo zubi hori erabiliko dute ondoko urteetan gu gabe. Beraz dira, sustatzea eta pistea, hola, gogo batzu eta topaketa batzu egunerokoan. Bai, aurrez aurre, jakinda ezagututa bai ingurua, ez? Aipatu dituzu, ogibideak, tradizioak, bueno. Hori da, batuzan ongi elkar ezagutzeute, batuzan ezain beste, eta asko, eta urbil gira, gu zugarra mordi oso urbil dugu, urgina ere bai, eta orduan hori, piskat idekidura hori. Batzutan gure Euskal Herria hain txiki eta hain handi batzutan, ez? Edo hain urrun bata bestearen gandik. Kustet ere, bada osatzeko, baina baliatu behar ditugula aurkezten zaizkigun, edo iristen dien oportunitate guziak. Azkenean, zok zure plangintza egin duzu, baina aukera bat ateratzen da, txurtxurrena bezala, galeko udalekoa bezala. Azkenean, proposamen bat etorri da, genen aurre ikusi, baina bat egiten du gure hizkuntza politikarekin. Eta joan behar da, hori eta esperimentatu ere bat proiektu, batzuk utxe egingo dute, besterak aurrera aterako dira, baina ez dugula behaldurrek ukan behar ere. Lankideak dauzkagu hemen, plazara eztabaida egiteko prest, beraz, zuek aukera daukazu oraindikan pixka bat gehiago mintzatzeko. Jone, lehen aipatu duzu, hasi zaenean, egoera dela pixka surrealista, eta, pixka bat aritik ekarrita, Nafarroan lehen esan dute zela eskizofrenikoa. Ea hau altxatzen dugun, Bale? Hasi, benga, zuekin, Igor eta Karmele, eta aurrera, eta zuek orain parte hartzera ere bai. Benga, mil esker! Karga hundia jarri dugu, jasone gainean, baina dinamikarekin edo hasi aurretik galdera bat egingo dizuet, justizia linguistikoa eta azterketak euskaraz leloa, oksimoron bat irudite,
bai? Ez dirudi oso ondo ezkontzen direnik. Atzo albisteak jaso ditugu, ez? Basoaren inguruan, badirudi hezkuntza ministroak borondatea agertu duela zerbait konpontzeko. Azalduko diguzue mugaz bestaldeko biztanle ia zer aldarrikatzen ari diren sehaskako ikasleak, uste dut ez dugula guztiz ondo ulertzen gaia. Bai, ondan, Egan behar da, Ipar Euskal Herrian, estatuko ikasle guziak ere, batxileratua pasatzen dutela azken urtean, eta batxileratuaren aurreko urtean, berez frantsesa eta matematika pasatzen zituztela froga gisa. Duela bi urte nik uste, erreforma bat egin zen erakaskuntza alojean, eta matematikako froga hori kendu zen. Jakin behar da, lortu zela, gai hori, basoaren gaia aspaldian main gainean da, lortu zela matematikako froga pasatzea euskaraz, baina erreformarekin kendu zen. Beraz, froga hori zen gehiago pasatzen. Aurten, berriz gehitu dute, berriz beraz ezagri dute froga hori, baina alde honetan frantses hutsean. Orduan, ikasleak mobilizatzen hasiak dira, eta iragarri dute froga hori ez zutela pasako euskaraz, frantsesez. Arriskua hartuz, zuzenketarik ez ukaitea. Zuzenketarik ez ukaiteak ejan nahi baitu, batez ere zientzietan txegitu nahi duena gero, batxileratua eta gero, ez dituela notak ukanen, eta kontuan hartzen da, dugulako Parcoursup prozesu bat. Nun, ikasleak batxilleratuan egiten dituzten, haien txedeak aurkezten dituzte, eta hartuak dira unibertsitate batean, noten arabera. Hala ere, janezake mobilizazioa azkaja dela, gaur egun sehaskak pasarazi zuen mozio bat erriko etxetan, hortako ere pixkal lotura egiteko erriko etxean ahalmenetan, ez? Guk ez dugu eskumen hori, hortan ezin dugu eragin, baina besa ematen aldugula, ez? Dutela erriko etxeak. Eta gaur egun 600 bat autetxik Ipar Euskal Herrian izenpetu duten mozioa da, 80 bat auzapez eta 40 bat erriko etxeak. Beraz, bide honean da, atzo egia da, Jeffrey, hezkuntza ministroak iragarri duela gure Ipar Euskal Herriko PO diputatua dena, Frantses Asanbladan ibiltzen dena, eta Paul Molak dena Bretañakoa, haiek baitute batzorde bat hizkuntza eta kulturaren inguruan, iragarri duela lege edo arautuko zuela hizkuntzen irakaskuntza eta estatus berri bat, baina ez dakigu besterik, beraz heldu-den astean iragarriko omen du, zain egon beharko dugu. Aipatzen dut buraso baina ere, biziki jubiletik segitzen den gaia dela. Beraz, nik momentuz eganezak ikus eta sinets, ikusiko dugu ze iragartzen den, baina badirudi bide honetik duela. Hala ere, gaur egun, egun bat kopia itzuliko dira, matematikako kopia itzuliko dira, beraz, ikasleek erabakia harturik, buraso eta erakasleen babesarekin euskaraz. Ni esker. Jarraituko dugu pixka bat, talde argazkiak ateratzen. 55 urtetik gorako zenbat lagun gauden, zenbat persona? Zutitzeri bai? Zutituko gineake, posiblea dugu. Eiak ez dira txatzen? Bale. Ahotsa zuedi eman nahi dizuet. Ahotsa zuedi eman nahiko nizuek, hau da, entzun ditugu beraien hausnarketak, bai? Eta pixka bat ze bizipen izan ditugu, ze karpen egin ditzazkegu, ze pentsamendu sortu zaigu, nork hartu nahiko luke hitza? Nork behar du mikroa. Barkatu, bai, area, gerturatuko mesedez, mikrofonoa. Seri beste dugela, zait. Kaixo, Mertze Mujika, Lemoako Euskara Zerbitzuko txapelarekin etorri nahi zona.
bueno, mikrofoa hartu behar duela, eta hori, azkenengo entzundakoaretik, ez, dinozue, zer, pentsa, eta hori, pentsatu dudana da, bueno, bata iparraldeko kideak entzunda, hizkuntza politika lana egin daitekela, naiz eta zuzenbidea kontra izan da, ez? Eta gauza politak eta gainera ez ditugunak ezagutzen, eta nik uste dut iparraldera gehiago begiratu beharko genukela hegoaldetik. Eta ez bakarrik iparraldeko gure anai aizpak eta oso gauza politak eta eraginkorrak egiten ari dira herri gogotik abiatuta. Eta horren adibide garbiena eta izan da hori azterketak euskaraz, ez? Eta hori hemen hegoaldean ikasle, adin horretako ikasleei eta izarritan ibiltzen azeurekin, eta mai gainean jartzen dozu, eta ez dute sinisten. Karo, beraiek ez dute bizi hori, osea, aukera daukate euskaraz egiteko, ez dute inondik inora zalantzan jartzen ere, eta iparraldeko gazteek egin dutena da, ahaldundu egin dira, eta, guk hemen eskubide batzu ditugu, eta guk borrokatu behar dugu horren alde, laguntzarekin eta hori, eta hori da, uste dut, hori ondo azaldu, ondo ezagutarazi, eta gainera frutuak emango dauela, ez? Atzo iluntzian entzun genuen, ni bintzet entzun nuenean, albiste hori esan nuen. Ostra, igual, datorren astean albiste hon badaukago, baina hori torri da ahalduntze batetik. Eta kontra egonda zuzenbidea, eta hori da noi, baina horrek ere erakusten da, posible dela, orduen, adin bat daukagunok esaten dugu. Bueno, jarraitu beharko dugu, txiri-txiri, naiz eta kontra ero izan, gure esku ere gauza asko dauzela, osea, ahaldundu beharko dugu, eta bagara nor, eta hori da, burura etorriatan hausnarketa. Ondo, eskerrik asko. Galderaren bat egin nahiko zenieke, Mertxe? Beraiei? Nik galdera baino, animo. Eta hori, seguramente beraiek izango dute guri ere galdetzeko, eta batzutan, esan, bat begiratu gehiago, ez guri, zer egiten ari garen iparraldean, ze guk ere, EAetik gainera batzutan, badaukagu, ez, olako, eske guk egiten dugu dana ondo, eta dana da zehera, eta ez da horrela, periferietara begiratu egin behar dugu. Eskerrik asko. Beste talde argazki bat aterako dugu orain, eta izango da, aurreneko galdera, Iruñako San Ferminetara, nortzu dokazue tentazioa juteko? Altxamez ez, San Ferminetara, Iruñara juteko tentazioen bada okazutenok? Inorrez? Altxa, beldurri gabe. Ilaz, azken 3 urtetan nor egon da? San Ferminetan, Iruñan. Inorrez? Bale. Ongi, jarri, zutik, mesedez, zutik. Bale, bat badugu. Bale. Tolosako inauterietan, nor izan da, azken 3 urtetan? Tolosako inauterietan, zutik, mesedez? Bale. Zutik, bale, 3 lagun baditugu, eta Baionako festetan? Badirudi ez dela festazale handirik. Ez da, festazalean. Bale, zutitzu zaretan no, zutik, mantendu, mesedez, bai? Eta galdetu behar nizuena da, zuen ingurunean, gaur askotan aipatu dugu justizia, bai? Eta aipatu ditugu injustiziak, men eta berriro, bai? Hizkuntzari dagokionez, bai? Zenbaterainoko bizipena ditugu, egunerokotasunean, eskubide urreketak bizitzen ari garela, Euskaldunok. Zuen ingurunean, ze pertzepzio duzute? Bai, mikrofono mesedez, bai? Nik esango nuke nire ingurunean behintzat jasaten diteunak, baina kontzientzia gutxigo daukaula. Nondik hitz egiten nahi gara, ze ingurunetatik han? Ibarrakoa naiz ni, eta nire ingurunen ikuste euskarak presentzia handia dauka, baina baiz gehala kontuatzen egunerokoan biziteun oztopoak eta mugak. Ondo, eskerrik asko. Mikrofonoa pasatuko dugu, Aruntza, mesedez?
Hartu, lotxi gabe. Zure kasuan, ze bizipen? Eta nundikan, ze ingurunetikan? Bada pixka bat egunerokotasunean bizi den gauza bat, baina aski barneratua dena. Hain batean ohituak gira horretara, eta pentsazot, Ipar Euskal Herriko euskaldun batzuek, bederen ez dutela beti horren kontzientzia. Gero horretaz kontziente izaitea da ere beste hori parekatu daitekela beste diskriminazio mota batzuekin izan generoa, larru kolorea edo erlijioagatik izan daitezken traba edo oztopo desberdinak eta azkenean parekatu daitezken gaiak dira hain batean. Ondo, eskerrik asko. Hausnarketaren bat, baduzute, beraiekin partekatzeko, barkatu izena, hausnarketaren bai, beraiekin partekatzeko, hausnarketaren bat edo... Nik uste dut, arrazoin duzula, erabat normalizatua direla jaketak Ipar Euskal Herrian beste goiretan bezala, baina gainera guk ez dugu ez hizkuntza babesik, ez estatusik, eta hizkuntza eskubideen kontzeptuaren ezagupenik azkenean. Oroak, jendarte gehiengoa, beraz guztiz banalizatua da, normalizatua da, barneratua da, eta gure autopercepzioa erabat oinarritua. Oso ondo. Mikrofonoa pasatuko dugu, mesez, beste hon percepzioak edo? Bai. Percepzioa edo gogoeta bat ere, lehen egana izan denarekin, Nafarroarekin batez ere, aipatzen zelarik auzietara jotzen zutera herritar batzuek edo behar zelarik justifikatu, nahi zelarik zerbait euskaraz eta bar. Hori nik ez dut hainbeste, percepzio gisa, iparaldean senditzen jendea, irakaskuntzan bai, ikusi dugu, eta jendea aldartzen da. Baina zerbitzu publikoetan euskaldun batek jasaiten duen urrak eta hori guk ez dugu ikusten olako jendea kesatzen edo oldartzen sobera. Kontrakoak entzuten dira, bai, erdaldunak erraten, hori, bai. Mainan, euskaldunak erraten, niri ukatu didate hori, eskubide kontzeptu, niritzek errandu bezala, ez da existitzen legeetan, iparaldean frantzian, mainan buruetan ere ez. Iduritzen zait, nioz ez da ikiko, eta erranen, nik banuke eskubide hori, nahiz eta ez zuzen bidean idatzea izan, baina ez dakit, beste duintasun edo pertsona eskaldun baina naiz, eta merezitut errespetu hori. Hori ez da hori sartua. Nafarroan ere ikusten baitziren hiru zona eta batzuk badituzte eskubideak besteak gutiago eta batzuk zero, gu zero. Eta ez dugu ere hauzuek eskat gehiago badutela, ez da hori, gogoeta bat zen. Oso, eskerrik asko ongi etorria. Eta han atzekaldean altxazarete ez, okerrez duenago? Inauteritan, nagian? Ibilia ez? Zure ingur... Inauterietan eta San Ferminetan bai. Bietan, hori da, oso ongi. Nik, zer gehiago ez gehitzeko erabat nator beraiekin, Ibarrakoak esan duenarekin ere bai, etengabe ditugu hizkuntz urraketak, baina ez daukagu kontzientzia hori salatzeko ere normalizatuta dauzkagu. Eta gero, azken urteetan pauso handiak eman diren bezala berdintasunaren eta genero diskriminazioaren salaketak egitea, hizkuntzarekin ez dugu lotura hori egiten, ez? Pauso handiak eman dira horretan, baina hizkuntzaren urraketak ez ditugu salatzera ez dugu jotzen adibidez. Eskerrik asko, hausnarketa horiengatik. Azkeneko talde argazkia, momentu honetan ateako duguna, eta izango da, zetaken kontzertura, nortzu zoazte? Zutitu mesedez? Bueno, mordoska bat, vale. Mantendu zutik, ETS-eren kontzertura nortzu zoazte? ETS-ek. Bada, norbait altxatu dira orain? Igo besoa, mesedez, ETS-era doaztenak, ezberdintzeko? Inorrez. Bazoaz, ETS-era? Vale. Eta Euskal Herria zuzenean era nor joango da? Edo nor joan daiteke? Oso, ondo. Hemen saretzearen logika, askotan agertu da, hitzartze honetan, eta aipatu nahi nizuena da. Bueno, hemen ikusten dut oihartzun adibidez, ez? Eta aipatu zaituzte berariaz, zuen kasuan. Saretzea, zer dakar saretzeak? Zer bizipen ditugu, zer esperientzia?
Hauz gora esateko aukerari bai, oihartzundikan? Aurrekoan ez dut hitzein nahi izan bestelare gehiagik hitz egiten dualako. Binon, nik bai, buruan manulako joneri eskatzea, hain xuxen hortaz geixio hitzeiteko. Ze nik jonekin daukadan esperientzia, elkarlan esperientzia oso aspaldikoa da. Bai? Hasi ginean, ezkontza aktak euskeratzen, batzen? Bai. Iparraldeko ezkontza aktak euskeratzen, eta momentu hontan, adibidez, Oiartzun, Bortziriak, Urruña, eta beste bat, ez ditut gogoratzen, elkarlanean Mugalde udalekoa dugu, ez? Eta leheno, Ametxek aipatu du, memoria ariketa honek ezakila zenbateaino balio duen egitan aktibatzeko eta eragin bat izateko, ez? Bino, kasu honetan argi dakat, holako ekimenek, elkarlanerako ekimenek, eta kasu konkretu honetan Mugaldeko udalekoek, balio dutela herrialde bat eta besteko gazteak jabetzeko bestiak nola bizi din, ez? Batzuk aukera badutela, bestik ez dutela beraiek duten aukera, eta esperientzioiek izugarri baliagarria dira. Horregatik nik elkarlanan apologia bat nahiko nuke, baina bai, joneri eskatuko nioke, hoixez, esplikatzeko pixka bat, oain dela 20 piko urte, hasitako elkarlan horretatik, garai hartan ni UEMako teknikari gisa, eta hogain, nik konkretuki ez nago lantalde hortan, Patri bai, eta pixka eta azaltzeko igual geixio zer den azkeneko urtetan, Oiartzungo Txurtxur Euskaltzaleon bilgunean lankidetzakin, eta udalen eta mankomunitatean lankidetzan hartin iten dena. Bai, ni jakin behar da UEMak formatu ninduela, sartu nintzelarik Euskal Konfederazioan lehen Euskara planak egiten, elkarte mundutik egiten ziren garaian, eta beraz aitzi berrekin pasat denbora hainitz, eta Oiartzungo ekipoarekin baita ere, eta sekastero haien gana joaten nintzen. Eta beraz, zinez nire oinagiak, nire metodologiak dena hortik deldu da. Elkarlana lehen esplikatu haintzin ere Mugaleko udalekoaren gaia, nik errango nuke elkarlanaren mutualizatzea, saretzearenak ere ematen izkigula guri, agnaz gune batzu ez. Gure egunerokoan inguramen nahiko erdaldun batean ari garenean, eta egunero borrokatu behar balin badugu segun egiko etxea. Gure lankideekin edo autetxe batzuekin, gure proiektuen aintzin arazteko, olako sareak egiko etxetik ateratzeko aukera ukaitea eta proiektu mankomunak sortzearenak ematen digu indarra, baikortasuna eta aurrera egiteko energia. Mugaleko udalekoarena, eta Josek ere osatuko du, Oiartzundik etorretako proiektu bada. Konkretuki hauzapezak eta aspaldiko ezagutzat baitut ere, Ipar Euskal Herrikoa baita bera ere. Buruan zuen proiektu bat zen, eta proposatu zigun beraz Urruña, Xara eta Bortziriei Mugaleko udaleko gen sortzea. Helburua izanik Euskara erdigunean ematea, 14-15 urteko gazte horiek elkartzea, hauek direlako ere egituretatik kanpo ibiltzen direnak, adintarte hortan ez dira gehiago isildigunera joaten, bilgune batera ere nekez eta pixkat ditugu galduak. Eta area gehiago Urruña batean non ez dugunez bigarren mailarik. Beraz, hori zen helburuetariko bat, baina nire saretzea, elkar ezagutza eta kultura bizimodu trukatze hori, eta ere nik uste beste batela egiaren ikuspegia transmititzea, ez? Lehen udalekoan entzun ditugu, hauek espainolek, hauek frantsesak, eta hori ama zertaragoa zemen, eta ez dutela ikuspegi, egiaren ikuspegi hori, ez? Beraz, nik uste hori zela gure helburua, ikasi dugu elkarlanean ere aritzen, eta hizkuntza bakarra, baina legedi desberdinak dira Ipar Euskal Herrian eta Hego Euskal Herrian aixiari doakionez, guk ezagutza eskasa ere gaiarekiko ez, euskara bai, baina gazterian diren legediak eta gutxi.
baina orain 3 urte ari garela elkarrekin, helburua izanik, urtero ibiltaria da, aste batez, mini Euskara Abentura bat bezala pentsatua da, Euskara Abenturari ere bidea irekitzeko, eta urtero abiatzen da egi batetik, beste batean bukatu, eta egi bakotxak jera egiten dio taldeari, eta bere egian diren intereseko guneak, jarduerak ere biziarazten dizkie. Bai, ikuste, gehitu. Ariketa interesgarria izan dela guretzat ere, elkar ezautzeko, baitugu ikuspegi ezberdinak, erritmo ezberdinak, eta naizta legea ez beti alde izan, badirela dispositibo batzu, odan ostu nahi patugu erri elkargoak bazituela, hor Euroeskualdea ere sustengatu du, diruz lagunduz, eta orduan hor programazio edera ere muntatu dugu, eta ezagutarazteko garrantzitsua zen. Patri, beste zerbait? Barkatu bai. Eta bai, lehen urtetan, nekez ez ginoen arras bete, eta orai arrakastatsua da, bai ezitzailen aletik, baita ere gazten aletik, eta heldu dira izen emateak Eskoalegi osotik, Bizkaitik ere bai, orduan hori, edatu da eta orai ezaguna da. Bai, behar da, nagoa erben, ez dakit behar da, Ipar Euskalegian ere ezpaita olako ohiturandik adintarte horretan. Egia da, lehen urtean, behogei leku ditugu, 10 leku partaideka, heldu den urtean azkainez, sartuko da proiektuan baita ere, beraz, 50 iritsiko gara. Eta bai, nekez betetzen genituela Ipar Euskal Herriko lekuiek. Lehen urtean 30 bat, baina Ipar Euskal Herritik 6-7 kasle, bien artean, 20 zirelarik. Aurten, uste dute, egun izen emate pasa ditugula, eta erdia Ipar Euskal Herritik etorri dela. Eta hori guretzako senale biziki hona da. Egan nahi baitu hor ere badela behar bat, eta lortzen dugula unkitzia adintarte hori. Ondo, mil esker, Jon eta Josep. Joan zaigu ordu betea, bukatu behar du.